artean oso ohikoa izan ez arren espioitza kontuak, aipatu beharrekoak dira eta ezagutu beharrekoak Araba Sarea osatu zuten emakumeak. Euren artean gaur Itziar Mujika Irastorza aipatuko dugu. Donostiarra da, 1904ko urriaren 10ean jaio zanan eta 1992an bertan zendu. Txiki-txikitatik euskaldunak eta abertzaleak izan zirela eurek esaten zuen. Ofizioz kapelagilea izan zen Mujika hermanaz dendan, izebekin, han ikasi zuen ofizioa eta han egin zuen lan tailerretan. Parisera bere joaten ziren, pasaportea zeukan egunean, Parisera joaten zirelako, hango moda jarraitu zutelako. Eta 16 urterekin, Itziarrek Nazaret sindikato femeninoan ematen du izena. Jesusen Lagundiaren pean sortu zen sindikato hori Donostian eta garrantzizkoa izan zen sasoiaretan. Nazaretetik bidali zuten Universidad Sozial Obrerara. Bilbon arrakasta izan zuen unibertsitate horrek eta Donostian antolatu zuen Abaskek, Agrupación Vasca de Acción Social Cristianak, 1933an Donostian. Itziarrek esaten zuen oso interesgarria izan zela hilabete hori. Eta han, apologetika, kristau soziologia, teknika sindikala, giza zuzenbidea edo propagandarako teknika ikasi zituela. Jose Artetxe, Joaquin Azpiazu, Jose Maria Lasarte, Luis Logendio edo Jose Aristimuño irakaslekin. EABkoa bere bada, Itziar, 1932an Errepublika sasoian, Bigarren Errepublikan Donostian antolatu zenetik kide egiten da. Eta zuzendaritza taldekoa ere bada 1935an eta 16an. Idazkari eta idazkari orde, Mirene Canes Oroeta eta Maria Loidiegaz. Frankistak Donostian sartu zirenean, emakumeen bulegoan egon zala esaten du, han zegoena edo alzen guztia gorde nahian. Eta sasoi berean egun horietan hirujo eskatuta Nafarroatik iesen zetonzenentzako etxeak ere bilatzen aritu zela. 1937ko amaiera erantza, nebak alde eginda daude etxetik eta Itziar Baionara doa haien bila. Baionan Ramona Gesta lengusarekin batzen da eta harek eskatzen dio Santoñako berriak behar dituela eta han italiarrekin egindako hitzarmenaren berri behar dutela eta ia lortuko luken. Emakume abertzale batzakoentzako hori ohitura zen presoak bisitatzea euren eginkizunetariko bata eta horrela lortu zuten itunaren kopia. Delia joan zen Santoñara, senarra zeukalako heldu ezoan preso, eta harek lortu zuen kopia eta Bitor Etxebarriak muga pasa. Esaten zuten eurek presoa laguntzea abia puntua izan zala euren sarean, espioitza sarean, baina gero jende asko lagundu ziela, politikaz, langile mugimenduaz, armadaren joan etorriaz eta modu horretan informazio asko jaso zutela. Horrela, lanean ibili izan Araba Sarean, harik eta 1951ko urtarrilaren 3an preso hartu zuten arte. Etxera joan ziren, etxea hankaz gora jarri eta pasaporteak kendu. Handik gobernu zibileko kalabazora, Ondarretara eta gero Madrilera trenez, Fomento kaleko txekara. Uztailaren 3an gerra kontseilua egiten diote, naiz eta eurek zibilak izan, eta han Eusko Jaurlaritzako barne zerbitzuko txostena erabili zuten. Parisen alemanak aurkitu zutena eta alemanek Frankori emandakoa. Eta txosten horretan zegoen informazio erabili zuten espioitza eta matxinada laguntzea delituaz akusatzeko. Esaten zioten que realizaron una tan completa organización clandestina que consiguieron hacer llegar a Francia y a elementos que estaban en connivencia con aquel gobierno del Frente Popular y servicios competentes del ejército francés datos referentes a asuntos religiosos, políticos, sociales y militares, estos últimos con croquis de fortificaciones, movimientos de fuerzas en los frentes de operaciones, número y clasificación de divisiones del Ejército Nacional, movimientos de barcos, etc.
Itziarri eta beste 18 heriotza zigorra jarri zioten, naiz eta jakina den moduan Luis Alaba baino ez zuten fusilatu. Beste guztiei kartzelaldia laburtu egin zieten, behar bada revuelta abokatuari edo Zikoñani kardinalari nuntzioa zena, Aite Santuaren nuntzioa zenari esker. Kartzelaldia Bentasen egingo dute, eta han hasieratik han dauden zerorekin harrera ona egiten diete eta harreman estua edo harreman ona lortzen dute. Batez ere, bi Gipuzkoar, bat Nafarra eta ama Josefinarekin. Hauekin, ama Josefinarekin batez ere, harreman oso ona daukate eta elkar laguntzen dute. Han ez daude geldi, dana konpartitzen dute, osasun txarra dago, osasun arazo asko dagoan, eta eurak odola ere ematen dute, lagundu ere bai askori gaixoaldian eta hiltzen ere bai. Emakume askori idazten eta irakurtzen ere irakasten diete Itziarrek. Eskolak ematen ditu kartzelan eta bera arduratzen da kontu horrekin. Horrez gainera, Maria Luisa Blanco, inspektore eta presoen edo kartzelatako patronatuko kide dan emakume horri lagundu egiten dio. Espainiako kartzelatako erropen kudeaketan laguntzen dio, eta baita presoen umeentzako ekitaldiak prestatzen, antzerkiak eta olakoak. Eta harako erropak edo behar zen material guztia prestatzen. Tarteatan kapelak ere egiten ditu, lagunentzat, eta batzutan Teresa Berdesek etxeko liburutegitik, liburu dendatik, aldizkariak eskatzen ditu eta haiek erabiltzen ditu eredu moduan. Itziarrek esaten zuenetik emakumei eman zien laguntzaz harro zegoen. Esaten zuen etxean txiroak zirela eta errugabeak, eta berak emandako laguntza behar zutela. 1954ko apirilaren 31an aske geratu eta pilotarien trenean datoz, aste santua da eta ez dago beste modurik. Baina etxean 8 egun baino ez dituzte pasatzen, ze destierroan erbestean bizitzera kondenatu dituzte. Itziar laster hasiko da Valentziagan tailerrean, Madrileko tailerrean lanean. Kontatzen zuen berak nola Gora Euskadi eskatuta ipini ziola kapela baten barrukaldean nolako emakume importante bati. Uda berea, 1954an, espetxe zigorraren likidazioa jasotzen du eta laster erbesteratzea kenduko diote. Beraz, gabonak, urte horretako gabonak, etxean pasatuko ditu. Eta hain zainduko zituen Aizpa Carmen, ezindua zena, eta Nebak Imanol eta Mikel. Berriro hasten da izebekin dendan, baina 1960an Santo Tomas Lizioan dabil, Andereño musikako titula zeukan eta. Bitartean Nazareten dabil, 80 urtera arte, 80 urte egin zituenean baskari bat, despedidako baskari egin zioten. Aita Gordoari laguntzen dioan, aldoen guztietan, doaineko eskolak ematen ditu, arropak diseinatu antzerkiak egiteko, dantzatarako, eta diseinatu eta beste batzuekin josi egiten ditu. Edo misioetarako lana egiten, misioetarako lan handia egin zuela jakin dugu, zigiluak erabilitakoak batu eta saldu egiten zituen eta dirua Gujarateko misioetara bidaltzen zuen. Herrietatik Donostira etorritako neskak edo lagunen seme-alabak ere atendidu egiten zituen eta etxean hartu eta ikasketak aurrera ateratzen ere lagundu. Bere etxea beti egonten sala zabalik esaten digute, Koldo Mitxelena, Marriola Tarrak, Delia Teresa eta Bitori, sareak lagun egin zituen betirako eta sarritan egoten ziren elkarrekin.
Itziar esaten digute emakume dotorea zela, beti ondo jantzia, alta, eta jendea tratatzeko espeziala. Emakume gaitasun handikoa zela eta laguntzea zela bere zena, berezkoa zuela solidaritatea. 88 urte egin zituenean zendu zen, 1992ko urtarrilaren 23an. Aberriaren aldeko lana isilean egin zuen Itziarrek, bai sindikatu femeninoan, bai Alabasarean, ikastolan, Nazareten. Itziar Mujika Irastorza gure historiako lerroan lekua merezi duena da.